Bueno, egunon, bon dia, eskerrik asko hemen egoteagatik, beti da plazera Euskadira etortzea. Eta, bueno, ni hiri gintzan lan egiten dut, beraz, aipatu diren gaiei buruz hitz egingo dut, aniztasuna, heterogeneitatea, beti hirigintzaren puntutik, eta ikusten nola gure lurraldeek eragozpenak edo errastasunak eman ditzakete gure heterogeneitate ikuspuntutik. Eskala bat aipatu genezake gure hiriak nola eraiki diren dagokionez, agente eta botere ezberdinek historikoki formalki erabaki duten nola izan behar duten gure hiriak botere politikoek, ezta? Beti eraldatuz joan dira, denboran zehar, mendeetan zehar, botere ekonomikoa ere aipatzekoa da, batzuetan ikusgarriagoa izan da, beste batzuetan ez, formatu ezberdinak izan ditu, eta baita noski botere teknikoa dago, arkitektura, ingenieritza, eskolak eta bar. Baina hiru botere hauetaz gain, badakigu, esan bezala, espazio ez dela objektu zientifikoa, baizik eta beti izan dela politikoa eta estrategikoa. Henri Lefebrek zioen legez. Orduan, guk gure lurraldeetan hartzen ditugun erabakiak, bai tokiko erakundeetan, bai autonomia erakundeetan, edo estatuan, esan behar dugu horiek beti lerrokatuta daudela balio sistema batean. Balio horiek izan daitezke batzuk, ala beste batzuk, ezta? Honetaz gain, badaude beste botere eraldatzaile batzuk, erabaki efektiboak hartzeko gure auzoetan, gure hirietan, baina pertsonok ere agentea gara, agente eraldatzailea gure inguruneetan, ekintzaren bidez eraldatzen dugu. Hiri askotan gertatzen da, Espainiako estatuan, mugimendu sozialen bidez, ezta? Beti erreibindikazioak egon dira, garraio publikoari dagokionez, espazio publikoari dagokionez, horiek zerbitzu oso garrantzitsuak dira, eta zerbitzu horiek ditugu erreibindikazio horiei esker, eta gure eguneroko ekintzei esker gauza horiek garatzen ditugu. Eta Jane Jacobsek zioen legez, logikarik ezin da egon hirian, beti gure planak eraldatu behar ditugu. Gure espazio publiko eta hirikoetan pentsatzen badugu, beti pentsatu behar dugu espazioa askotan erabiltzen dugula. Jarduera askorekin, heterogeneitate hori kontuan hartuz. Adibidez, espazio publikoan egon gaitezke jolasten, urtebetetzeak ospatzen, bizilagunekin hitz egiten, zaintzen, eguzki hartzen, beste pertsona batzuekin elkartuta, asanblada batean, bilera batean, beraz, espazio horiek ikusten dugu funtzio anitzak betetzen dituztela eta jarduera asko garatzen direla. Izan ere, definizio bat egiten saiatu genezake espazio publikoi dagokienez eta Collective.6en ikuspegiaren arabera, genero intersekzionalitate ikuspegi baten arabera, ikusten dugu pantailan definizioa zer den, plaza batetik, parke batetik, izkina batetik abiatuta, izan ditezke asko, ezta? Baita eskola baten kanpoaldea ere, eta horrek sare bat osatzen du. Espazio publikoen sare bat, egunero erabiltzen duguna. Espazio horiek, lehen aipaturen beste gauza batzuk jorratzen jarraitzeko, intersekzionalitatea aipatu behar dugu. Seguruenik denok ezagutzen duzue kontzeptu hori, kontzeptua Kimberle Crenshaw sortu zuen 1989 urtean, eta kontzeptu horrek hitz egiten du nola kategoria egituratzaile horiek nola eragiten dituzten oztopoak edo errastasunak gai honi dagokionez. Generoari buruz hitz egiten ari gara, noski, baina baita dibertsitate funtzionalari buruz, klase sozialei buruz, eta bar. Eta oso garrantzitsua da aniztasun honi buruz hitz egitea, heterogeneitate honi buruz hitz egitea, lehen esan bezala Soresekin, dibertsitatea, aniztasuna, gure gizartearen baldintza ezinbestekoa da. Eta politiko publikoetatik egin behar duguna da, desorekak ez sortzea arlo honetan. Intersekzionalitate ikuspuntu honetaz gain eta aipatutako kategoria hauetatik gain, politiko publikoetatik pentsatu behar dugu bizitza zikloetan. Nola gure beharrak aldatzen joten dira gure bizitza zikloan, ezta? Gure beharrak ez dute zerikusirik txikiak garenean, nerabeak garenean, helduak garenean edo adinduak garenean.
aktiboagoak garelako, ez garelako, behar horiek aldatzen dira, ez dakit gertatu zaizuen noizbait, agian zerbait apurtzen duzu, beso bat edo, eta orduan zure espazioa erabiltzeko modua egun batetik bestera guztiz aldatzen da. Aldaketa hauek guztiak edo eraldaketa hauek guztiak beti feminismotik abiatzen gara, hiri feminismotik, eta arlo hori 70ko hamarkadan hasi zen lantzen, 40 urteko ibilbidea daukaia da, eta, hitz egiten du pizka bat gai honi buruz, kontzepzio itxi honi buruz nolabait, hiri espazioei dagokionez, beti baldintzatu dituzte jarduera produktiboak, eta beti nabarmendu da, espazio publikoak gizonak eta barneko espazioak etxeak emakumeak, historikoki. Beraz, funtzio ezberdinak ikusten ditugu, espazio ezberdinei esleitzen dizkieten jarduerak daude, eta hemen arazoa da, pentsa dezakegu nolakoak den gure egunerokotasuna, non garatzen ditugun zaintzak, baina, ez dugu zaintza beti etxean garatzen, ez? Beti gure amari edo gure amonari lagundu aldiogu supermerkatura joaten edo ospitalera joaten, administrazio lanak garatzen, haiekin, beraz dualitate edo dikotomia hauen arazoa egon badago eta ikus dezakegu gure hiri espazioak ez daudela pentsatuta laguntza edo euskarri fisiko hori eskaintzeko eta euskarri fisiko hori beharrezkoa da gure egunerokotasunean garatzen ditugun jarduerak ondo garatzeko. Beraz, izan ere, hiri espazioari buruz hitz egiten dugunean, laguntza fisiko eta funtzional bati buruz hitz egiten ari gara, gure bizitzan dagoen laguntza. Jarduera produktiboak aipa genitzake, lan munduan, baita zaintza, garatzen ditugun jarduera guztiak azken finean gure bizitzari eusteko, gure jarduera pertsonalak, guretzat egiten ditugunak, adibidez lagunekin geratzea, gimnasiora joatea eta bar, eta gero komunitate ekintzak ere badaude, horiek ere oso garrantzitsuak dira gizarteak funtzionatzeko, beste pertsona batzuekin elkartzen garenean, adibidez kolektibo ekologista batean, adibidez, baita regularizazioari buruz hitz egin genezake, immigrazioaren arloan, eta lau esfera hauek ondo egon behar dira garatuta gure testu inguruan, baina batzuetan ikusten dugu esfera batzuk lehen esten direla beste batzuk baino. Hiri espazioak ez dira beti egokiak baldintza materialei dagokionez han jarduera garatzeko. Hiri planak badaude, oso garrantzitsuak dira, lehen aipatu den bezala, lehentasunak azpimarratzen direlako, eta gure eredua zein den definitzen dutelako, gure hirietan. Baina hemen ikusten dugu, xehetasunek ere gure eguneroko bizitza markatzen dutela, ikusi irudiko bankuak oso aldenduta daudela eta paretari begira, dirudi zigor bat dela, ezta? Paretaren kontra zigortuta. Eta eskuiniko irudian aldiz, begira zelako kaleak, kale bat bapatean bukatzen da, eta hortik ibiltzen duen pertsona, bapaten ez daki nora joan behar duen. Hauek ez dira irudi bitxiak, egunerokotasunean aurki ditzak egun irudiak dira, eta garrantzitsua da pentsatzea justizia sozialeri buruz hitz egiten dugunean, eta aniztasunari buruz eta inklusiari buruz hitz egiten dugunean, gure espazioetan, zeintzuk diren lehenesten ari diren elementuak. Zer jartzen da, zer ez jartzen, eta nola politika ezberdinak egiten diren, arlo ezberdinetatik, zerbitzu sozialetatik, hirigintzatik, nola koordinatuta dauden euren artean. Adibide bat jarriko dut, beti jartzen dut, eta nire esperientziatik datorren adibidea da, nire aita duela 17 urtetik Parkinsona dauka, eta hasieran, nire amarekin joan behar nintzen, sarritan, osasun zentrora, ospitalera, eta hori nire gurasoen etxetik 10 minutura edo dago, eta ibilbide hori erraza zen, gutxi gora bera ondo egin zitekeen, baina elementu bat falta zen, bankuak falta ziren.
izan ere pertsona oso nagusiak, gainera horrelako gaixotasun batekin autonomia daukat ibiltzen jarritzeko, baina halako elementu funtsesko bat behar dute ibiltzen joateko, baina atseden hartzeko, eserita eta gero paseoarekin jarraitzeko. Elementu hori etzen ez existitzen, nire gurasoak bizi ziren lekuan, ambulantzia bat etorri behar zen, ospitaletik, haien bila joan, eta ambulantzia hori bitarten ez egoen beste gauza bat egiten, nire gurasoen bide joan behar zelako. Beraz hemen badago politika lehenestezun bat. Eta kostuen ikuspegitik begiratzen badugu zenbat kostatzen du banku bat jartzea gure hirietan, eta zenbat kostatzen da ambulantzia paseo bat. Aurrekontu hori Eusko Jaurlaritzatik dator, banku bat gure eredu estandarrean ikus ditzakegu imaginatzen ditugu denak nolakoak diren bankuak, egurrezkoak, eta dira 520 euro, gehi instalazioa 100 euro. Banku horrek urte askotako iraupena duka, eta zenbat kostatzen du ambulantzia paseo simple batek? 657 euro. Orduan, politika publikoetatik gauza batzuk lehenesten dira, eta gauza horiek agian ez dira egokienak. Kostu ikusezin bat dutelako, gizartean, eta gainera politika publikotik garestiagoak direla. Pentsa dezakegu nolakoak diren eguneroko pertsonen fluxuak, pentsatzeko nola materializatzen diren gure beharrak espazioetan, duela urte asko diagrama hau erabiltzen genuen. Izan ere nahiko argi uzten du nolakoa den egoera, nolakoa den pertsonen egunerokotasuna egiten dituzten jardueretan abiatuta. Ez dauka zerikusirik pertsona baten ibilbidea, etxetik lanera, bai autoz, edo bai oinez, edo garraio publikoan, eta ibilbide hori nola zailagotzen den, lanera joaten den pertsona batez gain, adibidez, jarduera pertsonal bat egiten badu, ez? Gimnasiora joan edo erosketara joan. Eta ibilbide asko ere gehiago zailagotu daiteke pertsonak baditu bere zaintzan. Adibidez ikus dezakegu irudian emakume hau, neskatxa txiki bat dauka, eraman behar du eskolara, gero lanera doa, gero beren alabaren bila doa berriro, gero alabak extraeskolarrak ditu, mandatuak egin behar dira, eta beraz ibilbidea luzeagoa da. Diagrama honek ondo islatzen du nolakoa den ibilbide hau, kasu ezberdinetan, eta, kasu batzuetan ibilbide hauek askoz luzeagoak dira, beste batzuk baino. Eta egunean zehar, ibilbide hauek esfera ezberdinak nahazten dituzte eta azkenean kilometro gehiago egiten dira. Azken ibilbide honetan zentratzen bagara, jarduera hauek egiteko asko zailagoa da. Eta horrek gure bizikalitatean izango du eragina. Auzo edo hiri batean bizitzen bagara, eta ekipamenduak baditugu, azpiegiturak baditugu, kale seguruak, egunerokotasunari asko erraztu egingo da. Baina populazio gutxiko leku batean bizi bagara, poligono batean, azpiegiturarik gabe, zerbitzurik gabe, orduan gure bizitza mugatuagoa egongo da, garraioi dagokionez, izan behar direlako beti autoarekin edo autobusarekin edo. Hitz egin dezakegu baldintza materialei dagokionez. Gu hirigintzaren arlotik beti gauza konkretuei buruz hitz egin nahi dugu, ez gauza subjektiboei buruz, eta zaintzen materialtasunari buruz hitz egiten dugu, baldintza materialei buruz. Eta horrek hiri diseinuan garrantzia handia dauka, izan ere zaintzak ez dira jarduera estatiko bat, oso dinamikoak dira mugimendu horiek. Pertsona bat ospitalera joan behar denean, edo ambulategira, zaintza horiek mugitzen doaz, aldatzen doaz ingurunetik. Baina batzutan zaintza azpiegitura horiek pentsatuta daude beti eraikinaren eskalatik, baina ez dugu pentsatzen nola sartzen gara espazio horietara. Izan ere ni azken urteetan adin nagusientzako egoitzak ikertzen hasi naiz, eta ezin duzu imaginatu horietariko zenbat dauden poligono industrialetan, eta horrek ez dauka logikorik, ez da praktikoa.
Beraz, ikus dezakegu materialtasun hau nola integratzen den espazio publikoetan edo nola integratu beharko litzatekeen espazio horietan, eta hitz egin dezakegu egunerokotasunaren eskala horretan, eta hori kontra jartzen da merkatuarekin. Hiri ekosistemari buruz hitz egiten ari gara, eta horrek eragina dauka, segun zein den hiria, segun zein den herria, ekipamendu edo azpiegiturak ezberdinak daude, espazio publiko ezberdinak daude, eta horiek elkarrekin lotuta egon behar dute. Eta elementu ezberdinak izan behar dituzte, adibidez komun publikoak, bankuak, iturriak, eta bar. Horiek izango dituzte hiri horiek denontzat onak izatea. Ikus dezakegu hiri espazioa gakoa dela, loturak eratzeko, sareak sortzeko eta gizartea eraikitzeko. Guk beti esaten dugu politika publikoetatik paper bat egin behar dela, beti gure eguneroko bizitzara erraztu behar dutela, baina beste parte garrantzitsu bat dago, eta hori gizartearen arlotik eraiki behar dugu. Eguneroko sare laguntzetatik, baina gizarteak eraikitzeko zer behar dugu? Jendeak elkar topatzeko aukera izatea, espazio publikoak izatea, eta hiria partekatzeko lekua izatea eta denbora izatea. Askotan gure espazio publikoak pentsatuta daude terrazetan, paseoetan, baina ez gu elkarrekin topatzeko hiritar bezala gure gizartean. Izan ere espazio hauetariko batzuk, gure proiektu batzuetan, ikusi dugu ikastoletako edo eskoletako irteeretan espazio publiko bat hurbil dagoenean, banku batzuekin, jolastoki batzuekin, espazio bikaina dela hori. Horrek elkarbizitza errazten duelako eta jendeak topo egiten duelako, eta pertsona oso ezberdinak izan daitezkeen elkargunea bihurtu daitekeelako. Aukera bat da elkar topatzeko eta elkarrekin harremanetan jartzeko azken finean. Beraz, sare bat behar dugu, elkarrekin konektatutako espazioak behar ditugu, eta mugikortasun sistemekin eta etxe bizitzekin ere lotura bat egon behar da zentzu honetan. Pizka bat gehiago konkretatzeko guk ezaugarri batzuk aipatu nahi ditugu, espazio hauek izan behar dituztenak, gainetik azalduko dut, ideia konkretu batzuk aipatzeko, eragileak ditugu, eta ideia batzuk eman nahi ditut zentzu honetan. Hurbiltasuna, guretzat oinarrizko ezaugarria da. Espazio horiek, azpiegitura horiek, espazio publiko horiek hurbil egotea, bai distantzian eta bai denboran. Ez soilik metrotan neurtuta, baizik eta baita denboran neurtuta. Zenbat denbora behar dugu leku konkretu batera joateko, jakinda konektibitate bat egon behar dela, oztoporik ezin dela egon, eta garraio publikoetako geldialdiak egon behar direla. Hurbiltasuna ez da estandarra leku pertsona guztientzat. Lan bat egin dugu zentzu horretan, hainbat herritan, ez da gauza bera pertsona batek, nagusi batek behar duen hurbiltasuna, agian ezin duelako asko ibili edo ondo ibili, eta distantzia ezberdina izango da. Behar du itzala, behar du banku bat, pertsona horri ahalbidetzeko espazio horretarako sarbidea. Zer lehenetsi behar da? Hurbiltasuna, baina hori ez da estatikoa, esan bezala. Eta zein da neraben hurbiltasuna? Batzutan nerabek saiatzen dira zenbat eta euren etxetik urrunago hobe. Orduan espazio handiagoak behar dira eta ekipatuagoak, aniztasunaren ikuspuntutik, jarduera heterogeneoagoak gauzatzea posible izateko. Baita aipatu dezakegu aniztasun fisiko eta funtzionala. Eta horrek pertsonei ahalbidetuko die, espazio horiek erabiltzen, jarduera pila bat egiten ditugu, jarduera ezberdinak, askotan jarduera horiek azpiegitura fisiko batekin egiten dugu, eta beste batzutan jarduera horiek aldiz dugun bezala egiten dugu. Zenbat aldiz ikusi dituzue pertsona nagusiak, nik hori asko ikertzen dut eta oso barneratuta daukat, zenbat aldiz ikusi dituzue pertsona horiek, makila batekin, makila hori aulki bihurtzen da,
Eta, bueno, pertsona nagusi asko ikusi dugu gure tailerretan, hiri espazio horiek erabiltzeari uzten diotela, komun publikoak ez daudelako, eta hori askotan ikusten dugu, tamalez. Autonomia ere aipa dezakegu, autonomia, segurtasunaren pertsepziotik ikus dezakegu, denok libre eta seguru sentitzea, espazio publikoetan, edo zein ordutan, gaueko edo eguneko edo zein ordutan, eta hori ikuspegi sozial eta pedagogiko batetik lan egin behar da. Hirigintzatik hori lantzen dugu, eta hor paper bat garrantzitsu bat dugu gu seguru sentitzeko espazio publikoetan. Eta baita eskuragarritasuna. Eskuragarritasunari dagokionez, autonomia hori posible izaten jarraitzeko. Espazio hau, adibidez areto zoragarri hau, beti badago pentsatuta pertsona guztiak irisgarri izateko, baina kalean hori ez da beti gertatzen. Beraz, nola bermatu daiteke irisgarritasun hori, bai kalean ere, eta ez soilik gizartean arlotik, baizik eta kudeaketaren arlotik ere. Zenbat aldiz aurkitzen ditugu gure kaleetan, terrazak, hiri elementu batzuk oso arraroak direnak, eta oztopoak jartzen dituztenak. Adibidez, ikusmen urria duten pertsonei oztopa jartzen dizkiete, edo gurpildun aurkietan dauden pertsonei ere. Eta, gero badago bizigarritasuna, ezta? Bizigarritasuna baita kaleetan oso garrantzitsua da, kaleak ekipatuta egon behar dira, topaketak bermatzeko, pertsonok espazio guneak izan behar ditugu laguntza sareak sortzeko, gizartea eraikitzeko azken finean, eta baita ordezkaritza, heterogeneitatearen ikuspuntutik oso garrantzitsua da. Nor sentitzen da ordezkatuta gure gizartean, gure hirietan, eta nor sentitzen da ikusi ezin hiri narratibatik, baina baita partaidetzaren ikuspuntutik ere, nor parte hartzen ari da erabakietan, nortzuk hartzen dute. Hemen bizi diren pertsona guztiak, auzo edo hiri batean bizi diren pertsona guztiak, batzuk bakarrik, nola da? Saio ireki bat egiten dugu, eta itxaroten dugu jendea agertzea, edo jende horretara jotzen dugu, euren beharrak zeintzuk diren galdetzera. Partaidetza prozesuetan, batzutan, euren ahotsa entzutea behar duten pertsonak aukera gutxi dituzte parte hartzeko, adibidez pertsona migranteak, hizkuntzaren oztopo dutelako, baita zaintza asko dituzten pertsonak, ezin dituztelako zaintzen duten pertsonaiek etxean, eta ezin dutelako espazioetara joan, beraz nola bermatu ditzakegu pertsona horiek behar duten entzuten dela. Bizigarritasuna, oso garrantzitsua da baita, klima krisi testu inguru batean gaude, eta orduan, gure bizitza osasuntsua izateko, bermatu behar dugu bizigarritasun hori. Konfort termikoa, meteorologiaren arlotik ere, dena txukun egoteko. Badakigu temperatura altuak egoten direla, eta horiek eragin handia izaten dutela, batez ere pertsona batzuetan, txikietan eta pertsona nagusietan, eta horrek heriotza tasa eta mugikortasuna areagotzen duela. Gero badago baita hornidura, oso garrantzitsua iruditzen zaigu gure hiri ereduetan, hornidura oso garrantzitsua dela. Nola hornitzen dugu gure espazio publikoa eguneroko jardueretarako? Ikusten dugu irudi hau, Bartzelonako irudia da, eta ikus dezakegu nola aldatu zen espazioa erabat, batean mahai bat jarrita, espazio publikoan, ja espazioa guztiz aldatzen da, eta ja topaketa gunea bihurtzen da, umeekan egiten dituzte etxerako lanak arratsaldeetan, urtebetetxeak ospatzen dira, bizilagunak elkartzen dira, lehen espazio hori esen existitzen, eta ezin zituen sare horiek eta topaketa horiek sortu, eta orain elementu simple baten bidez, mahai batzuekin, banku batzuekin, hori ahalbidetu ba. Gainera, kostuetan hori ez da oso koste altua, eta gauza asko ahalbidetzen ditu. Beste adibide bat, komun publikoak, hemen Amurrioko argazki bat ikus ditzakezue, oso praktika ona iruditzen zaigu, adibide gisa jartzen dugu beti. Hau hiritarrei laguntzeko bulegoa da, udaltzeko plazan dago, komun bat dauka, eta
komun hori irekita dago jendearen txat, karteltxo bat jartzen da, mundu guztiaren txat irekita dagoen komuna dela adierazteko, eta gure txat hori ere jasangarritasun politika da, eta azkenean pentsatzen dugu gure lurraldean buruz hitz egiten dugunean, kontua ez dela gehiago iraikitzea, gehiago egitea, gehiago jartzea, baizik eta dagoena hobe kudeatzea, gure baliabideak hobeto kudeatzea. Jolastoki bat baldin badugu, arratsaldean, agian plaza publiko bat bihurtu aldugu, espazio hori. Espazio instituzional batean komun bat dugu, agian komun bat ireki aldugu, eta denek erabil dezakete, soilik hango langileek. Zer egin dezakegu? Gauza horiek planteatzen ditugu. Eraginkorragoa izateko. Honekin bukatzen da nire aurkezpena, uste dut oso ondo portatu naizela, denborari dagokionez, ez da, Pati? Eta hori, minutu batzuk daude, galderari badago, aurrera. Eskerrik asko. Bere hitzaldiak ezin hobeto kokatu gaitu gaur hemen jorratuko dugunarekin, eta galdera nagusi bat planteatu digu, nola diseinatzen ditugu benetan inklusibak diren hiri espazioak. Pues sí, muchísimas gracias, Blanca, porque tu ponencia nos... Asko, Blanca, zure hitzaldiak primeran kokatzen digu, orain planteatuko ditugun galderak egiteko. Nola diseinatu behar ditugu hiri espazio inklusiboak? Irikiko dugu galdera txanda orain. Eta, aurrera. Blanca, zu zer moduz? Ondo, bai? Zer moduz ikusmena hortik, ikusten duzundo publikoa, bai? Ondo? Eskua altxa dezakezue eta mikrofono bat hurbilduko zaizue. Ea, lotxak entzen zaien, pizka bat. Baitu, galdera bat dugu. Zure hitzaldian edo zure ikuspuntuan nola zein eragin dauka etxe bizitzaren merkantilizazioak desorek handia sortzen du, eta horrek zelako eragina dauka. Badaude etxe bizitza oso garestiak, merkeagoak, desorek handia dago hor, beraz horrek zure ikuspuntuan zein eragin dauka. Nik uste dut badaudela hemen etxe bizitzari buruzko jakitun asko dagoela, baina ni hiri espazioan kontzentratzen naiz, hori da nire jakintxarloa, baina egia da, gure hirietan badagoela zailtasun handi bat, sare sozial edo espazio hietan, jendeak euren auzoetatik botatzen dituztela, etxe bizitzaren kontuagatik, etxe bizitza lortzea oso zailatelako. Guk uste dugu politika publika sendoak egon behar direla, politika publikoak egon behar direla alokairuaren kontroleari dagokionez, eta baita murrizketak egon behar direla etxe bizitza turistikoetan, eta izan ere badakigu hori kudeaketa kontu badela, kudeaketu behar ditugula ditugun baliabide guztiak, etxe bizitza parkeak ditugu gure hirietan, eta hori nahikoa da, baina gaizki kudeatzen dira espazio horiek kasu askotan, eta lehen eskubidea lehen etxe bizitza izatea da. Beste galera batan. Egunon. Yo vivo en un pueblo muy pequeño. Ni oso herri txiki batean bizi naiz, ez gara 200 biztanle ere, eta gure ondoko herrian adinekoak etorri zaizkit burura, aipatu duzunean bankuen kontua etxetik beste gune batzuetara iristeko bide horretan. Egia da gure herria txikia dela, eta egiten zutena da, paseo txiki bat egiten zuten, eta beren etxeko aulkia jartzen zituzten ibilbide horretarako. Eta beraz, gogoeta egiten dut, hiri espazioak aipatzen ditugunean, nik behintzat entzuten dut, gune urbanitak aipatzen direla, ezta? Hau da, landa guneak beti apur bat baztertuta gelditzen gara, ideia hautatik kanpo, proposamentatik kanpo, eta ezagitzuek ere alderdi hori lantzen duzuen, idiarikote dagoen, eta nola lor dezakegu sarbidea. Eskerrik asko, begira, ni urbanita hautsa naiz, mostoleskoa naiz, 300.000 biztanle gara, eta sekulako dentsitatea dugu,
Baina, zorionez, kooperatiba baten parte naiz, eta guztiak ez dira hiriko pertsona horiek. Eta adibidez, Artesen, San Joan de Medionan, eta horrelako herri txikietan horrelako proiektuak egin ditugu. Eta esango nizuke, eragin handiena duten proiektuak direla, izan ere, errezagoa da inpaktua sortzen duen aldaketa bat egitea herri txiki batean, Bartzelona moduko hiri batean, baino azken finean tanta txiki badelako. Orduan, guziatzen gara baliabideak mobilizatzen, bai administrazio publikoan, bai erakundean, izan ere herri txikietan errazagoa da baliabide horiek aurkitzea, beraz, San Joan de Medionan mugikortasun jasangarria hobetzeko lan egin dugu, herrian bertan, izan ere guk ikusi dugu herri txiki horietan, hirigintza planek, gerora, uarte txiki batzuk egin dituztela, hiritik edo herritik kanpo, eta beraz, eskala kontuagatik egia da herri batzuetan, oinez ibiltzea adibidez, baina egoitza bat, liburutegi bat, edo futbol zelai bat, kanpoan jartzen zuten, eta erabat deskonektatuta zegoen herriarekiko. Beraz, proiektuak egin ditugu, ara oinez joateko aukerari hobetzeko, sare formalak eta informalak sortzeko, garraioari dagokionez, eta eragina izateko. Beraz, gure webunean proiektu hauen adibideak topatuko dituzu, eskerrik asko. Preguntas muy interesantes. Galdera interesgarriak izan dira, galderekin jarrituko genuke, baina hemen utzi beharko dugu. Bai, kafearen tartean galdetuko diozuek gehiago. Eskerrik asko.